Bueno, ni Joseba Aristain naiz, Aretxabaleta eta Lanbide eskolako zuzendaria, nire rola zuzendaria exekutiborena da, eta bueno, hemen azkenean nire zuzendaritza taldearekin, pixkatu markatuta dugun plan estrategiko aurrera ateratzea da. Konkretuki, gu gara Lanbide Heziketako ikastetxe integratu publiko bat. Zesan nahi duenez, Lanbide Heziketako eskaintza osoa eta koordinatua eskaintzen duen ikastetxea garela. Integratu hitza pixkatu hortik dator. Azkenean, guk hasierako Lanbide Heziketa, erdi maila, goi maila zikloak eskaintzen ditugu, etengabeko formazioa baita ere, enpresekin lotura estua daukagu, eta orientazio eta berrikuntza proiektuak ere garatzen ditugu. Guretzat, ikastetxearentzat, este prozesu horretan esan dudan bezala, enpresa ikastetxe, ikastetxe enpresa, eskutik joatea ezinbestekoa da. Eta horren adibidez da, dual eredua, sustatzeko enpresekin edo enpresekin lankidetza proiektuak egiteko. Guzti honen helburu nagusia azkenean pertsonen enpleagarritasuna eta kualifikazio profesionala hobetzea. Galdera hori erantzunez, pixka bat badago ezagun bat eta nire ustez oso ondo definitzen duena eta esaten du bakarrik basoaz azkarrago eta taldean urrunago. Orduan, nik uste dut Baiara bezalako elkarte batek hori eskaintzen duela, ez?